Zorionak, Neidurako kanpainaren alde egin zuen, eta zorionak. Daukazu zure saria, eta zer esan dezakegu Euskararen alde. Jarritu behar dugula hitz egiten eta garrantzi gehiago ematen Euskarari. Bai. Egun batean klasean irakasleak esan zigun, informazioa edukitzeko hurrengo urteetan zer nahi dugun ikastea eta webgunea esan zigun eta bertan puntatzeko eta hori. Bai, izan da baliagarria, jakiteko zer ikasi ahal dudan, zein arlo edo aukeratu behar dudan hurrengo urteetarako eta hori. Onak izan dira, bai. Jakiteko beto informazio gehiago edukitzeko eta hori oso baliagarriak izan dira. Orain daukat pentsatuta euskaraz jarraitzeko eta batxilergoa egin zientzia teknologikoetatik eta gero unibertsitatera joatera ere euskaraz jarraituz. Hemen lan egiteko edo oso garrantzitsua da euskara jakitea, gero eta gehiago, eta orduan euskara gehiago jakiten badut, gehiago ere mintzatu aldut.